Urtero 800.000 lagun joaten dira sagardotegietara, baina sagardoaren kultura txotx egitea baino gehiago da. Mapa honek laburtzen du eskaintzaren zati handi bat. 83 sagardotegiren kokapen zehatza, hainbat herritan egiten diren sagardo egunen agenda, sagardoari lotutako esperientziak edo eta hiztegi bat eskaintzen ditu mapak. Eta mapa hontan daude 10 batitz edo, ez? Guretzat, astigarragan, geureak direnak, ez? Kirikoketa edo kizkia, edo sagarruzta, edo txinparta, txotxa, txalaparta, upela. Garrantzitsua iruditzen zaigu hau ere. Sagardoaren kulturak turismoa ere erakarri dezakeela uste dute. A fomentar el turismo interior y los recursos menos conocidos, y por supuesto las épocas alejadas de la estival. Gero eta gehiago dira gainera txotx garaia amaitu arren irekita jarraitzen duten sagardotegiak eta hori lagungarri izan daitekeela uste dute. Donostian aurkeztu dute sagardoaren mapa enogastronomiaren asteari amaiera emateko, ekitaldian 5.000 euroko diru laguntza eman zaio Zaporeak elkarteari.